Lagunok, arpidedunok, euskaraz zer ikusi, entzun edo irakurri bilatzen duzue? Laboral kutxan badakigu zer ikusi, irakurri edo entzun dezakezuen. Ikusteko emakume pilotariak 1926 telesaila primeran plataforma iritsi da, historia egin zuten eta historiak ahaztu zituen emakumeen istorioa. Eta Donin Horrez eta Metro Kuadroka sormen laborategiak astia estreinatu dute, antzerkirako testu batetik abiatuta egindako disko baten antzerkirako bersioa. Entzuteko Enkantea podcasta gomendatzen dizuegu, intrigazko audiofikzio bat, eta Pasaiak saioak egin duen azken monografikoa, soularen errege deitu zuten Sam Cooke musikariari buruz. Biak EITB-en. Irakurtzeko Nobel saridun batek idatzitako liburu bikaina duzue sarean, Agurea eta Itsasoa, Hemingwayk berak baimendutako itzulpenean. Eta itzulpenekin gaudenez, bukatzeko ohar bat. Nobela beltzak euskara sustatzeko hilbeltzadekak itzulpen bat sarituko du aurten eta martxoaren 15ean bukatzen da laginak bidaltzeko epea. Hori guztia otsailean. Martxoan